Atera dugun ondorio nagusiena, polizia prozeduretan genero begira da aplikatzea duen garrantzia izan da. Instituzio publikoen beste arlo guztietan gertatzen den moduan, atxiloketan ere genero ikuspegia erabiltzea oinarrizkoa da legeak aplikatzeko orduan, hauen funtzionamendua ebaluatzeko garaian eta baita ikerketa eremuan ere. Hori dela eta, atxiloketan parte hartzen duten eragileen genero prestakuntza azpimarratzen ari garen moduan oso garrantzitsua da. Emakumezkoek sufritzen dituzten desorekoen ondorioak atxiloketa prozesuan identifikatu eta landu ahal izateko.